Amaia kenduko izu, cariño. Elier. Zein urte betetza da gaur? Irene, eta zenbat urte bete behar dituzu, Irene? Zenbat urte bete behar dituzu? 3! Oso, oso. Irene, a ber. Irene, zenbat urte bete dituzu? Zenbat dira horiek? 3! Eskerrik asko, Clara. 3 urte bete ditu Irenek. Irene, eta zeinek egin ditu bizkotxoak? Zena! Amatxok? Edo aitatxok? Biak, eta zu lagundu diezu? Bai, oso ondo. Abestuko diogu zeari Ireneri zorionak zuri? Baina gogotxu, Ba! Oso ondo, beste bat falta da, Irene! Fuerte! Oso ondo! Jarriro zorion, izu eskeitzen, beste urte berriz bat, duzulako azken. Baietaz matu zen bat, dituzu betetzen, zergatik ez ditugu txaloka zenbatzen. Txaloka, Ba! Venga, Irene, fuerte, gertutik, beste bat falta da. Venga, Irene, oi! Bueno, txalo beroa!